2016ko martxoaren 3an, Berta Cáceres, Hondurasko defendatzaile indigena eta ingurumen defendatzailea tiroz hil zuten bere etxean. Bere krimena, Lenka herria mehatxatzen zuen enpresa hidroelektriko bati aurre egitea. 2 urte geroago, 7 gizon kondenatu zituzten. Baina hilketa hartako matxismoa eta arrazakeria ez ziren inoiz aintzat hartu prozesu judizialean. Nina Lakani kazetaria gogoratzen duenez, emakume indigena batek interes ekonomiko handia geldiaraztea onartezina zen. Urte berean, Erresuma Batuan, Joe Cox diputatu laborista hil zuten Brexitaren erreferendumaren kanpainan. Egun batzuk lehenago, Jess Phillips lankideak 600 bortxaketa mehatxu jaso zituen gau bakar batean. Baina krimena ikertzean, aurretiazko indarkeria digitala etzen kontuan hartu ere egin. Berrarmatze matxistaren testuinguruan, erakunde eta elkarte kontserbadoreek salaketa penalak eta isunak erabiltzen dituzte emakumeen mugimendua kikiltzeko eta desaktibatzen saiatzeko. Pamela Palenciano aktore eta bakarrizketariari ustezko gorroto delitu bat leporatu zion tratu txarrak jasan dituzten gizonen elkarte hispanoamerikarrak. Indarkeria matxista salatzen duen bakarrizketan egindako delitua izan zela adierazi zuten. Baina probintzia auzitegiak artxibatu egin zuen kereila, eta adierazi zuen ez zela inoiz izapidetzeko onartu behar. 2019tik, Pikara magazin komunikabide feministaren lokalari behin baino gehiagotan eraso egin diote pintada matxista eta faxistekin. Martxoaren 8ko greben antolatzaileei 12.000 euro baino gehiagoko zigorrak ezarri zizkieten 2018an eta 2019an Valentzian. Guztiak errekurritu eta artxibatu ziren. Presio ekonomikoaren bidez, mugimendua kaltetzeko ahalegina izan zen. Mariel Franco zinegotzi brasildar beltza, feminista eta lesbiana, poliziek erabiltzen duten arma batekin erail zuten. Bere krimena politikoa izan zen, zen bezalakoa izateagatik erail zuten. Generoagatiko indarkeria politikoak ez du beti hiltzen, baina beti isilarazi nahi izaten ditu emakumeak eta sexu genero disidenteak. Beren ahotsa altxatu eta eskubideak aldarrikatzen dituztenean. Beren lurraldean bizitzeko eskubidea eta naturaren eskubidea, beren nortasuna aldarrikatzeko eskubidea, sexu eta ugalketa eskubideak, arrazakeriarekin amaitzeko eskubidea, erakunde politikoetan postuak betetzeko eskubidea, beren kolektiboan, kaleetan, antzokietan, komunikabideetan hitz egiteko eskubidea, isilik eta berriro etxean nahi gaituzte. Eta hots horiek isilarazteko eskura dituzten tresna guztiak erabiltzen dituzte. Generoagatiko indarkeria politikoak beste aurpegi asko ditu, simbolikotik hasi eta fisikora, hitzezkora, sexualera edo ekonomikora artekoak, eta espazio guztietan proiektatzen da, bulego baten intimitatetik legebiltzar batera, alderdi baten bileretatik gizarte mugimenduen baitara, txio anonimo batetik egunkarietako albisteetara. Haien gorrotoak eta bortizkeriak ez dituzte ahots horiek isilduko, ez eta gure naturaren eta herrien eskubideen aldeko borrokan bat egiten jarraitzen duten ahots guztiak ere. Jarrai dezagun horietako bakoitza erregistratzen eta salatzen. Altxa dezagun gure ahotsa eta mugi gaitezen hainbat modutan indarkeria horri aurre egiteko. Elkarrekin, beharrezkoa da borroka kolektiboa, justiziatik eta feminismoetatik abiatuta pertsona guztientzako etorkizun bizigarriak eraikitzen jarraitzeko.